Iparrizar, indarkeria matxistari aurre egiteko zerbitzu integral eta konfidentziala da. Nori dago zuzenduta? Azpeitian bizi diren, indarkeria matxista jasaten edo iraganean pairatu duten emakumeak eta LGTBIQ+ kolektiboko pertsonak hartatzen dira, haiek hala nahi badute. Iparrizarren, diziplinarteko talde profesionala dugu, zure beharretan eta ongizatean oinarrituko dena, birbiktimizazioa saihestuz eta arreta eraginkorra eta erreparatzailea eskainiz. Zein aukera eskaintzen ditu? Iparrizarrek, besteak beste, honako baliabide hauek eskaintzen ditu. Aholkularitza psikologikoa, juridikoa eta sexologikoa, bidelaguntza, laguntza ekonomikoen inguruko orientazioa eta hala badagokio horien kudeaketa. Gainera, salaketa jartzeko aukera ere jasotzen du, zuk hala nahi izanez gero. Nola jo dezaket zerbitzura? Sarbidea erraza eta segurua da. Gizarte zerbitzuen, emakumeen txokoaren edo udaltzaingoen bidez egin dezakezu. Modu horretan, erosoen sentitzen zaren espazioa hautatu dezakezu. Halaber, gogoan izan. Ez da beharrezkoa salaketa jartzea zerbitzura joateko, eta bertaratzeak ez du esan nahi salaketa jarri beharko duzunik. Zalantzarik baduzu edota norbaitekin hitz egin zein nondik hasi behar duzun jakin nahi baduzu, gizarte zerbitzuetara, emakumeen txokora edo udaltzaingora jo edo horietara deitu dezakezu.